Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez Ur eta Lur saio honetara, gaurko lehenbiziko atalean Anizera joanen gara eta bertan Aitor Azkaraterekin solastuko gara sektore ekologikoaren inguruan, badakizue bera eta bere anai-arrebak baspalditxotik jauregia esnekiak eramaten dituztela eta berak balorazio orokor bat egingo digu sektorearena, beraien behiena eta batipat eskaintzen dituzten produktuena. Eta ondotik saioari amaiera emateko Mikel Sobrino izanen da gurean, bera Erdiz Bizirik plataformako kidea dugu eta balorazio bat egingo digu nola dagoen egoera. Saioaren hasieran esan dugun bezala, oraingo honetan Anizera etorri gara eta gurekin Aitor Azkarate dugu, badakizue bera Azkarate anai-arrebak, jauregia esnekiak aurrera eramaten dutela, eta esnekiak izateko esnea behar da, eta esnea izateko nola ez behiak, eta badakizue betitik lehen sektorean aritzen direla, esneko behiekin, eta Aitor hilabeteak pasatzen dire, eta pixka bat ezagite ekologikoan zuek aritzen zarete, badakigu naturarekin gora bera handiak izaten direla ez, bapaten euri jasa gogorrak, idorte gogorra, eta zuen kasuan garrantzitsua izaten da alde batetik ez, bazka izatea etxeko aliketa gehien, eta bestetik ere behiak ongi egotea, esne aliketa hobea emateko ez. Ezagite Aitor pixka bat nola joan zen egu partea eta udaberria nola joan da. Bueno, neguen, bakizu, behiak eta barnean egoten dire, eta hori igual gehiago da antzineko urtetik, bai ekoiztu ginen lehetxean, eta baitere erosi, gande urte kaskarra izen zen, orokorrean, eta bazka unitz erosi barri zen ginen, eta, gero udaberrie, esperantza ginen goiz amarra hasiko zela, eta, egieran, bai, ez dakit, martxingurino da behiak kanporatra ginen, baina hor pixkek ezkizen ginen udaberrien zen urgutintzuen batez ere maietza biztertian, ez? Aprilenaiko idor gantzen, eta pixke bai kezkaba ginen, antzinek urteko errepiketiko zenik, ez? Ez da, kusten ez dela hola bihar, baina beti baduzu antzinek urteko beldurroi, ez? Eta, gero ia maiatzetik goitik, akigu bezala, ez? Nahiko ongi bai. Beti ere hori iazko idorte horrekin bazka gutxi bildu zen, ez? Eta zueri negurako suertatu zitzaizuen haunitz erostea bazka zozer erostea bintza bai, ez? Bai, antzinek urteetan baina ise gehiago eta gaina garestiago. Eta, erosi ginen, gutiago ekoiztu ginuleko, gaina kalitate ere txarrekoa etxeko bazka ginen, eta, erosi ginen deixente, gauze da gero, gero aprilen ere ikusten zen, ze idorte bat zen, eta nik uste gehienak ere kezkatu ginela bertze tokitan ere bazelako zidortia, batez ere, Nafarroan gu hemen ingurutik hartzen dugu, eta Nafarro galdeako ekoizle batzuekin mintzetu ginen, eta arrantzako ez zutela jauz bildu gar. Orduan pixketa bai kezkatu ginen eta erosi barri zen dugu denborakin. Kusiz, etzela nahiko izein, eta gainera ere, egieta gande urte baino garestiago gainera. Bai. Eta zuen kasuan, nahiz eta erosi behar izan, kanporatatzen dituzue behiak ere, behiak badakigu jaten dutela, eta ezagit pixko bat egiten duzue planifikazio bat, zenbat esne behar duzuen pixko bat esnekiak eta egiteko, pixko bat zenbat behi dituzuen, behiak zenbatxo ematen duten, ezagit alde hortatik pentsatu izan duzu igual behien bat edo induzu behien bat kendu ere oreka bat izateko edo ez? Bai, egia da azkenean aurrikusi behar dela dena, ez? Erranote, zuk azkenean nolapaitere urteko planifikazio bat izan behar duzu, antzinetzeko, erosketak erosi behar duzu orai, gero neguen erostera duzu neguen balin bada eta aize garestiago, azkenean beraiek ere bildu behar dute eta almazenatu, orduen beti ere garestiago izeten da, ez? Baldin bada, ez? Eta, normalean egiten dugu antzinetik kalkuletu zenbat behi kupuru izeintugun goiti behiti,
eta bueno, zenbat litro ekoiztu nahi dugun, eta horren arabera erosi, ez? Bai. Betire kusiz, hemen etxan ze ekoizten aldugun. Egia da, aprileko aurreikuspenak ez da ikustekorik oraikoakin. Ja, uri indu, egia da, belar gehiago bildu dugule, eta orain lasaitu gara, ez? Erosi barra da, baina aprilen uste ginen baino gutiago. Bai. Behiak, esneko behiak dituzue, beti behiak eitzi bar dire, egunean bitan, eta zuen kasuan etxo inguruan, baserri edo ikuilu inguruan, dituzue zenbait belagai, ezagit, saiatzen zereten ja bolada batean ahalik eta gehien kanpoan egoten, eta pixu bat rotazio horiek ongi kalkulatzen edo. Bai, hoi ere, bueno, gaten gara, bueno, erten atzun bezala martxo aldera tratzen dire, bilotetan dugu banatuek, alde batetik antzok eta amigek, hoiek gaten gaute egun kanpoan, eta hoiek badute, ez dakit, belaien edo inguru bet, eta etxekoak edo egunero deizten ditugun hoiek etxetik hurbil dauden belaietan, ez? Eta hor egiten dugu, bueno, rotazio bat edo egunero alambre batekin gaten gara mugituz edo, bueno, belar gehiago manez edo gutiago. Eta bai hoi ongi kalkuletu behar da. Hau da, ez da beti bat gehi bat bi erran nahi dut, ez da belaiunen ondotik autorko da. Batzuk handitzen dire lehenago, tokin arabera, belarranen arabera, orden, bai horrei gara iunten, ibili bar da belaietan, kusi da ze belar dagoen, eta horren arabera gaten gara alde batean edo bertzean jarriz. Bai, badakigu ez azkenean, Aragizko behien kasuan ez, ekainaren batean erdizera dibidez ere atera zituzten, bazkalekuetara 500 gehiago behi, garrantzitsua dire, ez, bazkalekoak baztanentzat, zuek esneko behiekin aritzen zarete, ez da inerreza, ez, bazkalekuetara hazienda bialtzea, baina zuek ere, herri belagaia baldin badire, dozen belagai dela beti ere, ongi etorri izaten da, ez? Bai, dudik gabe, azkenean, guk ere, gehiago izen ez gero, etzen gaizkitorko, bertze gizek hola gutixau erosiko ginen, ez? Baina, bueno, azken finean, badena bada, egia da baztan ere, bueno, alde hortatik nahiko ongi gaudela, herri lurra bat dugu, norberak izaten altuenaz gain, herri lurrak ere aprobetxatzeko aukera hori badugu, ez? Orduan, guk egia da ez dugu legaten bazkaleko handioketara, baina badugu komunalak, orduan, nolapait ere bai, aprobetxatzen dugu gure rotazioko belaioiek barne ibiltzeko, ez? Eta, bueno, nik uste dut, gure eskualde unten garrantzitsua dela belarra badugule. Zenbait okite naiz lehorrago dire, edo lur gutiago dutuzte, eta nik uste zailago dela, eta aldi behien ere garestiago ekoizten duzule, beraz, hemen gaudeno benpin aprobetxatzen aldugu badugu noi, ez? Bai, dagoeneko ja esaten aldugu ikasturtea bukatu dutela eskolatan, zuentzat ere ja aldaketa bat izaten da, ez pixko bat ikasturtea bukatuta uda parteari begira, ez dakit, behiak eta belagaiak eta menperatu dituzue, ongi eritu zarete posible denean, eta hortxe duzu bestaldetik, zuen produktua saltzeko behar hori, diru-sarrerak izateko ere. Ez dakit denboraldian nola joan den, kaina honetara bitarte, esneki aldetikan, esnean aldetikan, ze balorazio egiten duzu etor? Hombre, egia da, hoxe, nahiko, bueno, hasiera batean aurreikuspenak nahiko kaskarra ziren, hau da, prezioak goitik gantziren, deneak igun bezala, eta batez ere igual, egunero kontsumitzen diren, produktu horiek, ez? Eguneroko horiek, eta egia dago urtarrilen prezioak, deixente igo gintule ere bai, eta beldurre baginon, ez? Orokorrian denek, kontsumo gelditiko zen, edo nola. Egia da, oraia ekainan gaudela, eta urte erdie pastut ondoan, nahiko konstante mantendu da, ez da ere izen kontsumo murrizketa handi bet edo kontsumo gehiagora, ez? Nahiko berdintzu mantendu antzineko urtekin konparatuz, orduan aldeostatik, ez gara kejatzen zera, egia da beldurre bazen, ez? Orokorrean, gu ere kontsumitzailearen einean ere, guri ere eragindaku, ez? Baina, azken finean erran daiteke nahiko ongi gandela, ez? Eta, hemendik antzin irakusko dugu, orai, zuk aipetu bezala, bertze hilabete batzuten sartzen gara, hau da, ude parte hortan, eta horre ikusko da, zer nolako gaitasuna bat duen jendia konsumitzeko, ez? Ja, opor gara iunten edo, antzineko urtetako tendentzio izango den, edo ez. Bai, herritako, eskolatako jantokietan da jarraitu zuen zerbitzu eskaintzen, zuen esnekiak eskaintzen, ongi bilizarete.
Bai, alde hortatik, karo, gu beraiekin ja prezio batzuk lotu egintun irailan eta horrez duzu jausiten al. Hoia ekain arte mantendu behar duzun eta hori ikusko dugu ja aldun urteko nola ozeragin baduen, baina bueno, egierran azken urteoketan eskolatan eta ongi funtzionatzen nahi dela eta eskertu gaude ere bai, beraiek mandako konfidantza hoi, eta guetako ere ongi dago, zen azkenean nahiko konstante izaten da eskaintzen dugun produktoi, eta lana antolatzeko eta esnea kalkuletzeko ere ongi datorkigu, ez? Bai. Orduan, guetako horreak itzen da ikasturtea, eta gero irailatik antzineratere ikusko dugu, berdin jarraitzen dugun edo nola jarraitiko dugun bai. Jaurigia anitzen zaudete, hemen gaude jaurigia etxean, ez? Eta jaurigiatik ondon, jaurigia esnekiak eta zuen ikuilua badakigu bastan erakartzen du, turismo asko ibiltzen da eta zuek bastanen lehenbizikoetatik edo aspalditik duzue turismo rurala edo etxean egina, ez? Eta diversifikazio horrek ere, azkenean zuek herrian bizi zarete, herri natural batean, mendian, zuek bizi zarete zuen lanaren arduradunak, produktu ekologikoak, naturalak ekoizten, eta turista erakartzen duzu ere, eta turistari nahi duzu pixo bat ezagutu, nola bizi zareten da ze eskaintzen duzuen ere, ez? Eta ja honeko suposatzen dut, uda parterako ja nahiko betea izanen dela edo etoriko dela jendea, ez? Bai, aldatetik da, itxerruala nahiko betea da, eta egia da azkeneko urteoketan beiti, urtero tortzen den jende berdintxue tortzen dena aldaketa bat kendute, eta gero ja, bisiten ingurui daukionez, uztaila ondar aldera hasiko gara, orai. Guk ere hartzen dugu apur batzuk, egia da, bisitariek badirela, baina ez abuztuen adine, eta gure antolaketarako ere bai, erabaki dugu, uztaila akabailen hasi, eta gero abuztuen zer ere inentugule bisitak, eta zok aipetzen zinun bezala, azaltzen digune da, pixkere gure egunerokoa, ze garrantzia duen abeltzaintza gure inguru unteko, eta pixkete ere ekologikoa zertan oinarritzen den, eta gero beraiek ere kartzen duzten galderei erantzun, eta nik uste du gehiago da, hurbildu nola baitere hemengo bizitza, hemengo arkitektura, hemengo bizimodue kanpotik heldu diren horiei, ez? Bai, momentuan jaurigia esnekiak, ze esneki eskaintzen dituzue? Bai, egun ez du gozgorik aldatu, jarraitzen dugun da esneakin, jogurrekin, eta gero jogur irabiatua, eta baitere gaznak. Eta tarteka, esnea tarteka sobratzen zaikunez, ontzen dugu gehiago gazna, eta momentunten hori eskaintzen nahi garena bai. Bai, asko erakartzen duguna da esnea, ez? Zuek bai Elizondon eta jarraitu zuen makina horietan, ez? Eguneroko esne hori jendeak erosteko aukera izatea horrelako makina txiki batean, jendea harritua geratzen da, ez? Eta probatzen du likan esan du, hau bai dela esnea, ez? Ba, hoi da nola paitere ematen dizu aukera noiz nahi gateko eta esne freskoa, ez? Azken finean, guk astelen astezkena tortilletan aldatzen dugu, eta goizean deitzit horretera ematen da, ez? Orduan, aukera hori izetia, eta egia da, haunitzek hartzen dute bizketa harridura, zen, karo, ez baitute probatu holako esnik, ez? Orduan, gaur egun igual erren daiteke kajakoa izan daitekela beraiendako esnea, eta guriaia da esnez berdin bete edo eta bertze batzuk, lehenagotik edo bai probatu dutena, igual lehenagoko esne hortara ematen die, ez? Bai, bukatzen joateko, ekologikoan egin zenuten ekologikoa aspaldi aldaketa, eta zuen oinarria beti ere da behia. Behia genetikoki ez dakit lortzen duzuen edo garrantzi ematen duzuen behiak genetikoki hobetzera, zaila da asko ez gehiago hobetzera, edo nahi guzue behi arruntak ongi ematen dutenak, ezakit ikuspegia zuen kasuan genetikari behiratuta zer nolako helburua bilatzen duzuen, edo hobekuntza. Guk egieran, aipetzen albalin bada hobekuntza produkzioan edo produktibitatean horre ez jo behiratzen gehiago da, behi arrunte, albalin bada aritasun guti, ez da erresa, ez? Baina aipetzen dakute, arrustikoa goizetia egokitzea, egunero atra behar du kanpora, ez? Gero, egokitzea kanpoan jatia, ez? Zen azken finean, belai betian badire paritate ezberdinetako belarrak, orduan behar du, hortara egokitue,
eta ez dugu bertzeik eskatzen, urte desente iraun behar du, eta hori da fuertia izetia horrexegatik ere batugu arraza ezberdinek, eta nasketak, eta batugu kolore guztietako behiak. Behi gogorra bilatzen duzue, lurrari egokituak, eta zuen belagaiak baliatzen dituenak alik eta hobekin, ez? Zeren azken finean olako behi batek, nahi dute, 20 litroman, 22 ez da ere horren bertzena, baritzen nik ulertzen dut, ekoizpena handi horietan, genetikak garrantzia handi du litro gehiago mateko, gurean goiti denak gaiatzen dire, guk nahi dugun kopur hortara, bilatzen dugune da pixka gogortasun hori bai. Eta uda parteari begira, bero zakar horiek egiten ditu delikan, sumatzen da jeitxiera hori ekoizpenen pixka bat? Sumetzen, azken fina, gu bezala dire. Bero honiziten badu ez dute berdin jaten, zire ibiltzen berdin, eta azkenean hori sumetzen da, esne ekoizpen gutiago. Porzentai aldetik kalkulatuz gero, 40 litro maten duen batei, are gehiago sumetzen zaio 20 litro maten duen baino, ez? Orden, egia da, uden sumetzen dugule, baino ez horren bertze intensiboki edo lan iten duten beitegi eta kin konparatuz, ez? Azkenean jauregia esnekia, enpresa familia harra zarete, azkaretetarrak, eta zuek bakoitzak, anai harra bakoitza zuen familia ere egiten ari zarete, ari da familia guztia haunditzen, eta azkenean ongi antolatu duzu, ez? Anai harra bakoitzak edo bikoteak ze lan egin barra duen, antolaketa on batek laguntzen du gauzak hobekio funtzionatzea, ez? Dudik gabe, azkenean, norberak hartu ardura batzuk, eta saiatzen gara norberai ardura batzuk ematea, nahiz eta pixket tarteka behar duzun jakin bertzena, zeren porrak hartzen dugu, edo eri hartzen gara, edo zein arazo sortatzen dela, pixke jakin behar da, ez? Baina jakitia bakotxeak zerantzun kizun duen, nik uste garrantzitsue da, eta gure hortan gabila, ez du erran nahi beti ongi atratzen deni, batzuten lan batetan edo aspertzen zara, edo nahi hoizu bertze gauz bat egin, eta gero ere denen proposamenak erekiek eta ez da behatzen dugu. Edo zein lantegi bezialen ere, oiti berdin ibiltzen gara, bakarra da, jakin behar du norberak zerantzun kizun duen, eta gauzak ongi ateko gai. Ongi Aitor, eskerrak eman beste behin, azalpen guzti hauek emateagatik, espero du udak laguntzea, tarteka hori zaparra batzuk botatzea eta dena berde mantentzea, eta ikusentzulei erakutsi dugu beste behin, azkenean ez Anizen, azkarate anai arrebak, posible dela bertan bizi, bertan lan egin, eta gainera gizartearentzat produktu ekologiko osasuntsuak eskaini, zer hobeki hori dena baino. Eskerrik asko Aitor, da beste bat arte. Bale, eskar mila, nahi zuen artio. Erdiz bizirik plataformako kidea den Mikel Sobrenorekin gaude oraingoan, eta Mikel, azken aldian egon ginelikan oraindik egiteke zen, apirilean, Iruñan egin zen manifestazio erraldoi hori, eta pixko bat, ingo du balorazio bat, edo ikusi, ordutik hona ze aldatu den edo ez, eta hasteko manifestazio hura ez, apirilean, Iruñan, eguraldi ederra, berua, eta ez dakit zuek plataformatik ze balorazio egin zenuten eta berriz ere egiten duzue? Balorazio arrasona, manifestazioa, baina ordu bat lehenago zaparrada handi bat botazun eta beldurra handia baginon, ez ginakigun nola aterako zen eta kezka baginon. Baina gero egia erran arras konten gelitu ginen, jendean erantzuna gure ustez kristona izan zen. Standarra honitz mugitu zen hemendikarat eta gero bertzetokietako jendeare hurbildu zen eta dakitenek edo hor dabiltzetenek erte dute gaur egun nolako manifestazio guti iten direla Iruñen, ez? 2000 persona inguru biltzea merito handia daukela eta horrek indar berritu zakun eta utzi zakun zapore hon bat eta pilak kargatuek, udei behire tranquilago bezala ibiltzeko eta egierran zapore ona eta arras gustora eta arras eskertuek jendeakin. Ikusten dugulekoz ez gaudela bakarrik, ez? Badugule jende bat gibeletik eta uste dut nabaritzen dela eta norbaitek kusko duela bai. Egia esan, arratsalde hartan ez, Iruña talde zarra bat ipat, arrosaz ez, jantzi zuen manifestazioak, eta jendea, atentzua ditzen zuen, ez? Azkenean bata bestearekin egonda, gustora, eta gaia ezagutzen ez zuenak, galdezka aukera izan zuen, zer gertatzen zen, o zerta zen manifestazioa jakiteko, ez? Honetzek arroxak antzerrakin
identifikatzen zuten, eta ja kantzerran afera, baina bueno, garean efektua ere arras polite uste dut atrazela, eta gare soinu horrek Iruñen utzi zuen burrumba horrek nik uste, bueno, konten utzi zuela jendea eta guri ere bai, eta bueno, arras positiboa. Erdizen zentratuaz, hilabete hasieran ekainaren batean, hazin da atera zuten Erdizera, Bazkalekura, eta aurten inoiz baino buru gehiago, 500 burutik goiti, 550 bat behi atera zituztenak, eta hor dago alde batetik errealitatea zein den, ez? Hor ikusten da, bertako lehen sektoreak, bertako abeltzainak beharra dutela, Bazkaleku horren beharra dutela, eta dozein herritarrak, nola ez, paraje eta natura horren beharra ere baduela. Orduan, realitate hori da, horren atzean, bulegoetan, administrazioan, zertan ari dire? Bueno, pues, egia ez dakit zertan nahi diren, ez? Argi dugu zer egin beharko zuten, ez? Uste proiektu hau biderazina dela eta bulegoetan daunden horiek konturatu beharko zutela hau ezinezkoa dela, ez? Manifata gero, horri izan ginuen Baztango mendi martxa, erdiztik pastu zena, jende honitzek ikusi zuen ze paraje zoragarri, geroan Iruritan jendeakin solasean hartzen zuten, baina nola planteatzen alda toki hortan nolako astokeri bat, eta orai erran duzuna, ez? Ekainan batean 550 baino behi gehiago sartu dire, eta horrek familia honitzei laguntza handia suposatzen die, ez? Eta orden, behin eta berriz aigara aitzen, zubiriko lanpostu horiek beharrezkoa dela hau lanpostu horien dago, baina inon ez du aitzen hemengo lanpostuek, ez? Eta nik uste ez den hemengo nekazarien lanpostuek bakarrik. Nik uste Baztanek duen ekonomia dagola gremio diferentetan sakabanatu eta Baztanek duen nortasun, itxura, paisaia nekazari esker dugula, ez? Eta orden, 80 nekazari familik erdi zibilit beren lanpostu ekonomia kolokan jarriz, autorko zen hiladan bertze ekonomiak kaltetzia, ez? Bai komertzio, bertze tailerrak, albaiterak, jende honitz, bata bertzeangatik elikatzen garenak, ez? Eta nik uste Baztanek duen bentaja hoi, gaur egun mundu mailan eskatzen nahi den filosofia hoi da, ez? Ekonomia zirkularra gertuko gauzak, Nafar gobernuak aguak betetzen du, Nafarroan hori behar dela, eta hemen ongi funtzionatzen den toki betian, orai iduridu, Manbardiola baimena multinazional batek hemen dugun altxor bat hartu eta estranjerora gateko. Gainera, batzuk erte dute magnesita beharrezkoa dugula Nafarroan, baina esportatzen dute 80% edo astokeri bet. Orden, gezurretan nahi dire, ez? Nafarrak behar bali dugu magnesita, hor daukegu. Hor daukegu eta etorkizun batean behar bali dugu Nafarroan magnesitoi, solastuko ginen. Gaur egun nahi da multinazional bat, hoi hartu eta kanpora saltzen. Orden ez dugu hemen magnesita horren beharra, ez? Orden, nik uste diskursoak argitu behar dugun eta guk gure ekonomia defenditu behar dugun. Eta nik uste Baztanen erdizek suposatzen duen puntu handi bet laguntzen dakune jende honitzei. Ni komerziante bezala, ni nekazaria honiztut nire klientela barrean, eta nik ez du nahi beraien ekonomia daldarak hastea, ez? Orden, nik uste dut denek kontzientzia hartu behar dugune eta denek lanin behar dugune hor dugun altxorroi babesteko. Bai. Administrazio aldetikan gauza geldiri daude, badakizue beraiei beste pausuren bat eman duten, nola dago gaia? Orai, hauteskundeak izan gintuen berriki, eta hauteskundetan ere ikusi zen Baztandar gehienek proiektuan kontra dauden alderdiei bozkatu zietela, ez? Eta orden, jaketatzakuten herri galdeketak erabiltzen, egiten utzi, guk erabilizan nahi dugu hauteskundetako emaitzak isladatzeko Baztandarrek ze pentsatzen duten, ez? Eta horren argi eta garbi gelditu da, Baztango gehiengoak proiektu horren kontra dagola, eta orden hoi helerazi nahi dugu Nafar gobernuai, bailara baten kontrako erabaki bat hartzeko puntuan daudela, ez? Orai aurre pauso bat eman dute eta PSOEk parlamentuan eskatutako
urgentziazko edo tratu berezi bat ematea, onartu dute Magnesitai proiektu berezia bezala katalogatzea. Justo orai, ez dela gobernoi martxan, udaitzinean beti fetxa hauek erabiltzen dituzte, eta, guri egirteko berdintzaiku ze pausu ematen dituzten beraiek, guk argi dugu, guk lan egin behar dugula hori defenditzen, eta ahalik eta jende gehienak jakin dezan zehaztokeri egin nahi den hor. Eta behin eta berriz errango dugu, Zilbeti, zek berean egonta, han Espainiako auzitegiak gibelat bota zuela proiektu hori, eta ja zertaz orai gobernuak ez duen erdizko proiektua gibelat botatzen. Oraindik ez du baimenik eman, baina guk lan guztia egingo dugu baimen hori eman ez da jaioten. Uste dugu astokeri bat dela, erdizek dagoen bezala kriston balioa du, kriston edertasuna, eta baztanek behar du, orai arte bezala segitzeko, erdiz bezalako bazkaleku beti. Zuek plataformatikan ez dakit modu izan duzuen, aukera izan duzuen administrazioarekin, gobernuarekin biltzeko gaiaren inguruan, aukera eman duten ozbait? Bai, parlamentuan bitan egon gara, azkenekoan parlamentariekin mahai batean bildu ginen, eta dut erramar antzerki bat zela, baina antzeko zerbait. Bakotxak bere diskursoa botatzen zuen, gintion galdera zehatz batzuk ez zituenak inorek erantzun. Sensazioa dugu hoi, bakotxa bere airera, gauzek dauztile solastuek azpitik, eta guri gelditzen zaikun aukera bakarra dela herritarrak informatzia, unen berri alik eta kanpora ere bai zabaldu eta jendea jakin dezan zer egiteko puntuen dagoen Nafar gobernue, eta borrokain hau geldiarazteko. Batugu alderdi batzuk argi errandakutenak proiektuaren kontra daudela, Etxe Bildu eta zurekin ere Iruñen, eta orai eskatu diegu, orai negoziaketetan egon daitzinez Nafar gobernua osatzeko, erdizko gaia mahai gainean patzeko, eta alduten indar guztiekin erdizko proiektua kontra azaltzea, badakigulekoz, bai UPN, bai PSOE eta geroa bai proiektuaren alde agertu direla. Orden uste dut garaiz gaudela, aitu dakuten zer erten dugun, eta hortaz eskatu diegu gurekin daudenei ere inder beresi bat itia tenoriunten, negoziaketetan aibai dire, eta entzun dezatela bastandarrek zer erranduten. Bai. Eta epatu zu jendea kontzientziatu, jendeari azaldu, jendearekin solastu, horretarko lan handien duzue plataformatikan ez, baztango herri desberdinetan ibilizarete, baina baztanetik kanpo ere, ez? Azkenean baztanen dago erdiz, baina pixu bat arazoa edo eukitzen dio natura guztiona da eta guztio eukitzen dugu, ez? Nun ibilizarete pixu bat kanpoan? Euskal Herri mailan 36 herriten egon ginen manifa aurretik, eta egierran ez gintuen hitzaldi arras jendetxoak egin, baino bai torri ginela arras konten herri guztietan zagon jendeak ze erantzun ematen zakun, eta ze ideak ematen zazkun, eta nola toki guztietan badiren arazo berdintzuek, eta denek bakotxa bere lurraldea defendatzeko nola mugitzen den. Eta gero manifan ere jendio ikusi ginuen hurbildu zela guregana. Eta orden, gure helburua da hori. Jendeai erakutsi, jendeak jakinen gainean patu astokeri. Hori beti erabiltzen dut astokeri hitza, porque hitzen zait erdiz eta inguru guzti horrek duen balioa multinazional baten esku guztia hortik atratzen duen guztioi kanpora gateko eta sosoiek hemendik gateko, hori da, pentsa ezin egoera normal batean, eta Nafar gobernu iduri du berdin zaiola lanpostu batzuk suntsitzea bertze batzuk mantentzeko. Orden, gure indar guztiekin patokotugu hau salatzeko eta aldugun guzti ingo dugu hau gelditzeko. Eta bukatzen joateko, uda heldu da orain, bestak heldu dira herri desberdinetan, ez dakit udari begirazo zer berezi egiteko asmoa duzue edo? Presentzia izan nahi dugu besta gehienetan edo handienetan, bastandarren biltzarra jotzen dugu jo muga pixket, hor jende honitz biltzen baita. San Ferminetan zerbait diteko intentzioa ere, baina almena ere
ez dakit zenbateraino badugun, egierteko ere, udan pixket deskansatzea ere ez ginen gaizki ikusten, baina beldur gara Nafar gobernuek orain manduen pausunekin ezote den uden proiektuakien aitzinet ingo. Bueno, gure indarrak ongi neurtu behartugu, badakigulekoz hau luze gain dela, eta orden asmatzen dugun behar delaik agertzeko, eta gero tarteka ere pixket deskansatu, eta urrengo kursoai behire indarrak hartzeko. Eta plataformaren aldetikan hor bazaudete ez taldetxo bat, betikoa zarete, ez egit horre haize berria, indar berria, ongi etorriko zen ere sartzea ez pixka bat. Bai, beti eskertzen da, eta egia erran azken aldien lortu dugu, ez? Azkeneko afari beti ginuen hola pixket manifata gero eta hor, eta bueno, egia da, eta eskertu ginuen, mai horrek zuen itxura berri, ez? Lau bost neska gazte sartu izanak auspotzen gaitu, bertze itxure bat maten du betitik egon gauden batzui, eta egierran oiniken erekie gaude, eta nik uste dut gaur egun gure lurra, ekologia, gauzoiek zaintzeko gogoa gaztengan badagola, eta orden lotxak kendu eta beldurri gabe gure gana hurbildu, eta zenbat jende gehiagok gurekin parte hartu, lanak erresago banatuko dugu, eta ez da bakarrik lana da. Benetako arazo hau jende gehiagoan gana zuzenean iritsi eta esplikatu zer den eta indar guztiekin hau gelditzeko. Ongi, Mikel, zuk diozun bezala ez, borroka luze izanen da, borroka horretan izanen dugu aukera oraindik solasteko, eta zuek zetxi, segi eguneroko borroka horretan, eta nozbait lasaitzen garen danak, gustura biltzen garen mendian, bildurri gabe, eta kezkak alde batera uzten ditugun. Eskerrik asko, Mikel. Eskerrik asko zuei, eta egia den, eta mil esker hau dena zabaltzen uzteagatik, eta jendean gana iristen uzteagatik. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu, eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.